Orain ikusiko dugu informatikariok eta sareetan ibiltzen garenok guretzat supergarrantzitsua den tresna bat, pakete esnifatzaile bat. Gure kasuan Wireshark deitzen da. Programa hau, ez dakit gogoratzen zareten telefonistak horiek ateratzen ziren peli zaharretan, engantzatzen zutela kableak eta horrela ikusten zuten zer etxeketan ari diren, pues programa hau berdina egiten du baina interneten. Begiratzen du nire ordenagailuak zertara konektatuta dagoen eta izango zen hori, ikustea benetan nola funtzionatzen duen. Eta ikusiko dugu. Ni orain ez nago interneten. Ez dago kat navegadorea irekita, ez nago interneten, bale? Baina, kable bat nagoenez nire ordenagailura entxufatua, kable bat egoteagatik, ja nire ordenagailua ez dakit norekin hitz egiten dabil. Bueno, eta hemen ikusten baldin badugu, bai? Agertzen zaizkigu pista batzuk, bai? Begira, hemen, adibidez. Agertzen gogoratzen bazarete, hau da lehen ikusten genituen IP helbideak. Berak badakin nire ordenagailua zerbait egin duela, eta internetera bidali duela. Baita ikusti daitezke izenak. Bale, eta hau izan da, orain, navegadorea abiatuko dugu. Bale, abiatu dut navegadorea, baina ez nahi zinon sartu. Bai? Bale, alere, hau dabil, pipa, gauzak egiten, hemen, bueno, una fiesta. Orduan hemen, joango gara ikustea. Bueno, hemen fijatzen baldin bazarete agertzen dira letra pila bat. Sarrera bakoitza webgune bat da. Nik navegadorea irekitxagatik, eta Firefox erabili dudalako, ja, konektatu da Firefoxeko jabearen gana. Hemen, adibidez, fijatzen baldin bazarete agertzen da adibidez hemen naiz.eus, ze egunkaria erakurtzen ibili nintzen. Bueno, telemetri Mozilla, vale. Hori, el naiz, tal, muy bien, oso ondo, hemen ikusten ditugu. Eta orain, demagun, hemen ez duela Sarez Global Fastly.net jartzen, eta hor jartzen duela .tube. Jo, pues azkar rapatu zaitut, ze webgunetan ibiltzen ari zaren, eta ez dut uste zuila duzula jakin, laneko orduetan zu .tuben ibiltzen zarenik, beraz ez dut uste gauza interesgarria zuretzat denik. Bale, nik hau erekitzarekin eske badakit ze webgunetara sartzen nahi zaren eta gainera eske ez daukat ez da esfortzurik egin behar, eske nire aurpegi aurrean jartzen zizkidate, Eta hau politagoa eta divertigarriagoa izan daiteke. Gauza gehiago asmatu daitezke, hori ikusiko dugunez. Joango gara webgune batera. Añamendi Eusko Ikaskuntza. Fijatzen baldin bazarete, webgune honek ez dauka kandadito, bueno, kandaditoa badauka, baina dago gorria. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du, internetera gauzak bidaltzen direla horrela, irakurtzeko moduan. Ez dira bidaltzen honela, txinos. Eta ikusiko dugu ezberdintasuna orain, bale? Eta hemen bilatuko dugu Maider, adibidez. Bale, eta Maider pile bat bilatu ditutani, alaitz eta Maiderren gana sartuko naiz, bale. Hori da erabiltzaileak ikusten duena, ni hemen digazten nahi sartzen. Begira, zer dagoen hemen? Zuk bilatu duzuna, nire ordenagailuan agertzen zait. Kandaditori gabeko bilaketa guztiak edonor ikus dezake. Horrez ere esan nahi du? Zu zaude zure etxean superlasai, eta bapate, superlasai ez. Demagun daramazula 5 egun ez zaizula hileroko etortzen eta 5 eguneko atraso bat daukazak, ez lasai ez zaude. Eta erabakitzen duzu internet jun eta bilatzea ber non egin dezaket aborto bat. Pues ni wifian baldin banago, eta be jartzen baldin badu. Klinikaz abortibaz, nik ustezuk ez duzula nahi, nik hori jakitea. Eta are gutxiago bate dakizeini kontatzea. Kandaditori gabeko bilaketa guztiak ikusten dira honela, eske jarri dira sorpegi aurrean. Bale, orain, begiratuko dugu berdina, baina kandaditoarekin markatu. Eta ate honek badauka kandaditoa. Horrez esan nahi du. Oso, eta kandaditoa zer. Eta nan joa eta bilatzen dut. Hemendik, ez dago, inon, nik bilatu dudan testua. Testua dago, baina ibili beharko nintzen, hau guztia ordenagailu batean sartu, prozesatu, jakiteko zu zer bilatu duzun.
Beraz, ni sofan baldin barago, eta Wires alkarran gatuta dago, gaukat, bai jakiteko zer gertatzen ari den, behintzat ez da nire aurpegi aurretik pasatu. Behintzat, esfortzu pizka bat egin beharko dut jakiteko zer bilatzen ari zaren interneten. Eta pizkat lehen komentatu genuena, ni badakit hau dela nire webgunea zergatik. Lehen komentatzen genuen bezala, nire IP helbidea. Eta nabil interneteko IP helbide honekin hitz egiten. Noizbait, nik naiz berari zerbait esaten diona, baina orokorrean ni internetetik jaso egiten dut. Nik, karo, galdetu dut zerbait, baina jaso. Eta benetan, esaten dizuet, ez dago modurik hemen jakiteko non dagoen Maider. Kandaditorekin dijoazten gauzak, ikusten dira honela. Fijatzen baldin bazarete, izena, daukazut hemen, external content, bai? Así que bai da nire bilaketa, baina dago horrela. Eta orduan kareta, hau desmuntatzeko eta pertsona edo makina batek ulertu ahal izateko landu behar da. Ez dago erraz. Nik gaur kontatu behar nuen guztia kontatu dizuet eta espero asko gustatzea eta oso ondo pasatzea.